Mahala pilota desafioko finalak jokatu dira Beotibar pilotalekuan. Desafioko lehen partidua lauterdian Julen Alberdi zizurkildarrak eta Aitor Zabala adunarrak jokatu dute. 18-2 emaitzarekin garaipena Alberdirentzat izan da. De la Fuente eta Igoaren arteko lehia berriz berdinduagoa izan da. 18-16 amaitu da partidua. Bi jokalariek jokona eskaini badute ere, De la Fuentek lortu du txapela jaztea. Azken partidua binakakoa izan da txapelketako partidurik lehiatuena. Puntu baten aldeagatik Mata eta Sarasa gailendu dira Labaka eta Apezetxearen aurka. Nahiko errex, espero baino errexago junda partidua. Hasieran saken da mina indiot, beak ez du egun euki, eta alde indiot hasieratik, eta gero lasai jokauta gauzak errexo ateatzea. Dena pelota askore errexak eukitzitut bukatzeko, eta errexoa zenen gauza guztu aitea, eta ondatea gauza bai. Semifinala, Zornotzako Master Kaiolako txapelketakoa, eta baita nahiko errex irabazi genuen, baina orduan Aitor igual forma bajutxo ontzeon baino, eta nahiko errexoa irabazi nuen, baina gaur berez beha fuerte gozen, baina bueno, ez du eguna izan, da gutzako hobeto. Hasieran pixkot berde hasi naiz, baina gero fresko sentitu naiz, eta atzea fuerte nintzen, eta ongi eman diot pilotai ez. Gero sakeakin min asko egin diot ez, eta tanto asko egin diot sakez, eta hori bera partiok joan izan da ez. Gero bera azken partean sake hartu eta partia galduta ikusi dut, eta hor aurrean tantoak egiten saiatu da, eta kristomia indit ez. Gero ez naiz nervioso jarri, eta jakin izan dut partia bukatzen. Hasieran pixka bat hotz atrea gara, joan dira, zaketzen bat 13 edola, eta partidoari jarraitu diogu lanean, eta lortu dugu partidua berdintzea, eta gero joan gara pixka bat, eta gero izan dute tarte bat, bukaeran, uste genuela ja partidua irabazten zutela, baina jarraitu dugu lanean, eta lortu dugu partidua aurrera ateratzea. Hori da, unaik esan duena, hasieran hartu dute bentaja asko, eta gero sartu gara partiduan, eta 15-13 jarri gara horretik, eta gero, ez dut eta kada bat pilota motel batekin, eta jarri dira 21 bat 15, eta gero gure pilota atera dugu, eta buelta eman diogu, zorte izan dugu, eta oso pozik.